Iepa lagunok eta ongi etorri Gamer Hautsia telebistara, bideo jokoen telebistara. Hau da gure bigarren denboraldiaren hasiera eta beraz, ez gaitezen gehiago luzatu eta has gaitezen oraintxe bertan. Bigarren denboraldi honetarako berrikuntza batzuk ekarri nahi izan ditugu. Eta horietako bat, atal berriak hasiko garela izango da. Adibidez, hilabetero gure lehenengo programan ataletako bat jokoen atala izango da. Eta bertan, aurreko hilabetean atera diren hiru joko honenak aukeratzeaz gain, hilabete osoan zehar aterako diren joko guztiei buruz jardungo dugu edo pentsat zerrendatu egingo ditugu horietako garrantzitsuenak. Atal honetan esaterako, martxoan aterako diren jokoi buruz jardungo dugu eta berez otxaleko hiru honenak aukeratu beharko genituzke, baina horren ordez urtarril naiz otxaleko akartuko ditugu hiru honen horiek aukeratzeko. Iritzi horiek noski nereak dira eta ez bazaudete ados, idatzi iruzkin batea zuei zer iruditzen zaizuen. Eta has gaitezen urtarriletik, bertako joko bat nire hiru kutxunen artean baitago, eta hori Jonathan Blow-ren The Witness jokoa da. The Witness puzzle joko bada eta oraingoz 2016an ateraren nire joko gogokoena da. Irla abandonatu batean hainbat puzzle egin beharko ditugu labirinto motako puzzleak bertan dauden sekretuak topatu ahal izateko. Oso interesgarria da Jonathan Blow-ek egin duen ariketa, hain kontzeptu simple batetik ea zenbat idei atera egitezkeen aztertzea alegia. Joko honen polemika handiena edo eztabaida handiena bere prezioa izan zen ateratzen unetik 36 € balio izan baititu eta hori askoren ustez indi joko batentzat garesti egia zelako eta bar. Eztabaida honetan nik dudan iritzia Gamer Hautsiko blogean aurki dezakezu bertan sarrera bat idatzi bai nuen honi buruz. Beste arrazoi batengatik baina Firewatcheren nahiko polemikoa izan da. Kasu honetan jendeak albez hain azkar pasatzen zuelako 2 ordu baino lehenago bukatu alizateko, gero Steamen itzulketa bat egiteko dirua berriro berreskuratzeko. Honi buruzko iritziare idatzi nuen Gamer Hautsiko blogean eta hortaz komentatuko nizueke hor bisitatxo bat egitea. Baina bueno, Firewatch azken finean baso batean gertatzen den jokoa da. Esplorazio motakoa dela esango nuke, nahiko walking simulator da nolabait esateko, baina estilo artistikoa bikaina da, oso polita da, eta PlayStation 4ean nahiko arazo izan baditu ere, PC-an inolako arazorik gabe jolastu ahal izan dut, eta bukaerak eninduen guztiz konbentzitu nolabait esateko, baina esango nuke esperientzia oroar oso polita dela eta oso gomendagarria. Eta nire hirugarren jokoa, kasu honetan, Unravel izango da, benik ustean zuen nik neuk egindako jarni bat, Unravel earen plataforma jokoko pertsonaia dena. Esan bezala, Unravel plataforma jokoa da, eta nahiko simplea bada ere zentzu horretan, nahiko plataforma eta puzzle erresiak bai ditu ere. Interesgarria da nola jarniren aria bota dezakegun elementuetatik zintzilik atualizateko eta bar. Oso historio unkigarria du, nahiz eta era minimalistean kontatuta egon, eta asko gomendatuko nuke bere estilo alai eta lagunko jagatik batez ere. Beste joko garrantzitsu asko ere izan ditugu urtarril eta otsailean, eta horietatik beste hiru nabarmenduko nintuzke, XCOM B, Far Cry Primal eta Superhot izanik hauek. Baina bueno, horiei buruz beste momenturen batean jardun beharko dugu, orain martxoan aterako diren jokoei buruz hitz egiteko garaia heldu baita. Deponia Doomsday point and click generoko asaga honen atal berrien laugarren atala da, eta martxoaren batean argitaratuko da PC-erako. Esaten dute aurrekoak baino umore oraindik gehiago duela, eta beraz oso itxura ona du. Xbox One eta PlayStation 4erako urte honetan helduko da, baina apur bat beranduago. Martxoaren 4ean The Legend of Zelda Twilight Princess HD helduko da, joko ezagunaren erremasterizazioa, bai, beste erremasterizazio bat, eta joko Wii U-ra helduko da kasu honetan. Nabarmentzeko gauzak izango lirateke alde batetik grafikoak, askoz ere itxura hobea baitu, bai, testura, berizmen eta barren aldetik, eta beste nabarmenduko nukeen beste gauza kontrola izango da. Badakizuen bestela Wii-an kontrolak ez direlako osonak eta badirudi Wii U-an hori asko konpondu dutela eta hortaz esperientzia oroar hobea izango dela. 4 egun beranduago, martxoaren 8ean, Tom Clancy The Division helduko da, bai azkenean helduko da gezurra badirudi ere, 1000 atzerapen ondoren, berez 2004ean aterabartzen jokoa zen. Baina bueno, azkenean hemen da, gure artean, first person looter motako jokoa, ez? Badirudi hau dela Ubisoftek egingo duen Destiny motako jokoa. Itxura polita du, generoa gustatzen zaienentzat, eta beraz, behintzat gomendagarria da, begiratzea ea zer nolakoa den. Hitmanen joko berria atalkakoa izango zena eta WWE 2K16 biak martxoaren 11ean helduko dira. Hilaren 18ea izango da Nintendoren eguna
beraien bi joko garrantzitsu aterako baitira egun horretan. Alde batetik, Mario eta Sonicen abentura berriak Rioko Olimpiadetako jokoan 3DS-erako eta bestetik Pokken Tournament Wii U-ra helduko da azkenean. Eta azkenik, Trackmania Turbo daukagu Ubisoften autolasterketa jokoa, eta hau hilaren 22an helduko da PlayStation 4, Xbox One eta PC-ra. Baliteke guri jokoren bat aztu izana eta hala gertatu balima da, barkatu, eta utzi iruzkin batea zein aztu dugun esanez. Baina orain bai, itzul gaitezen gure dagoeneko klasikoa den atal batera, berrien atalera. Aste honetako berriak hilabete hasieran gertatzen den bestela, PlayStation Plus eta Games with Gold delakoekin hasiko dira. Badakigu PlayStation Plusean Broforce eta Galaxy oparituko dizkigutela, tiro askoko hilabetea izango da beraz hau, baina bieko zeitzura duna dute bereziki Broforce jokoak. Asko jakingo duzuen bezala, Broforce komunitateak aukeratu duen jokoa da, Sonic bigarren aldiz eman baitu aukera hainbat hilabeteren ostean, ba, hiru jokoen artean guk zein nahi genuen aukeratzeko. Eta kasu honetan, komunitateak oso argi izan du botoen eguneko handi-handi batekin, Broforce zela doainik lortu nahi zuten jokoa, eta beraz hori helduko da martxora gure PlayStation lauetara. Bestetik, Xbox One-en jabeentzat, Games with Goldak, Lords of the Fallen eta Sherlock Holmes Crimes and Punishments jokoak ekarriko ditu, eta egia esan biek dute oso itxura ona, nik pertsonalki Sherlock Holmesen jokora asko jolastu dut, izugarri gustatu zitzaidalako, eta esango nuke une ezinhobea dela jokoa probatzeko, hemendik gutxira, udaberri honetan helduko baita sagako joko berria Sherlock Holmes The Devil's Daughter. Eta azkenaldiko berririk potoloena Nintendo Direct berria izan da, bertan aurkeztu baiziren Pokemon Sun eta Pokemon Moon. Bi joko hauek izango dira Pokemonen 7. belaunaldia eta gabon hauetan helduko dira gure 3DS kontsoletara. Oraindik ez digute gameplayrik erakutsi, bi logo bakarrik erakutsi baitituzte, baina badirudi berriro ere formula errepikatuko dutela, berrikuntza gutxi batzuekin, baina jokoa nahiko klasiko utziko dutela zentzu horretan. Eta egia esan nik badut gogoa ikusteko ea nola bukatzen duten, ea hasteko New 3DS-erako bakarrik diren, hori nahiko gaizki ongo litzateke, baina bueno, ikusi beharko da, ea Nintendoren planak zeintzuk diren, NX-a aurkeztu baino lehenago askorik esango ez dutelakoan gaude, eta beraz, E3-uraino itxen beharko dugu. Bai, badakit gehiagitan hitz egiten dudala Rocket League buruz, baina berri onak baino ez dizkigu ematen, eta beraz, ez da harritzeko ere, hemen behin baino gehiagotan jarrota berari buruz. Kasu honetan, hiru berri ditugu Rocket League-ekin erlazionatuta, eta lehenengoa dagoeneko Xbox One-en atera dela da, eta hortaz, Xbox One-eko erabiltzaile guztiek erosi ezaketela orain, eta euren artean jolastu. Jokoaren bertsio berri honi esker, dagoeneko belaunaldi honetako bi kontsolan nagusietan jolastu daiteke eta noski baita ere, baita PC-en ere. Bigarren berria, Rocket League-en edizio fisikoa izango da duela gutxi, esan baitigute, aterako dela, bueno, orain digitalean lor daiteken bezala, kaja eta guzti bere diskoarekin dendetan salgai egongo den edizio bat. Ez dakigu asko, oraindik edizio horri buruz baina esan dute oso berezia izango dela, eta hortaz ez dakigu ea DLC gehiago ekarriko dituen edo alakoren bat, edo zerbait fisikoa ekarriko duen ez dakit, auto txikiren bat edo ideia bikaina litzateke. Eta azkenik, hirugarren berria behar bada ez da oso handia DLC bat besterik ez delako, baina Batman v Superman pelikulako autoak ideatu izango ditugu DLC hau erosten badugu, eta nik behintzat lehenengo egunen hartuko dut Batmanen fan izugarria bainaiz, ziurrenik badakizuen bezala. Dena den, esango nuke oso DLC onak egiten dituztela Rocket League-ekoek komunitatea ez dutelako zatitzen, eta estadio guztiak denentzat eskuragarri baitaude, eta hortaz erosten diren gauza guztiak estetikoak besterik ez direlako. Martxoaren 8an helduko da DLC hau, eta ni behintzat zain nago. Eta gehiagitan komentatzen ditugun bideoiok egin jarraituz, Uncharted 4-en trailer berri bat atera da. Hau, historio trailer bat izan da, eta argi utzi digun hoti doge, gau ez dela izango beste tiro jolas bat, eta aurreko hiru Uncharted-ak ez dela historio potentea izango duela, kasu honetan protagonistaren Nathan Drake-en anaiarekin zerikusia izango duena. Trailer honek ere izan du bere eztabaida, bere polemika, Nathan Drake-en bulegoko kuadro batean ikus baitaiteke irudi bat, olatu batzuekin, eta hau lapurtua izan delako Assassin's Creed 4 Black Flag-eko artbooketik, arte liburuko irudietako bat, hor, besterik gabe paretean jarri dute, eta hala, inori baimenik eskatu gabe, hor, Black Flag. Eta badirudi interneten eztabaida handia egon dela, nik ez diotzen zua handirik ikusten honi buruz eztabaidatzeari, jokoak eskainiko duena baita hemen garrantzitsuena, baina bueno, badakizue internetek nola funtzionatzen duen. Eta azkenik, errealitate virtuala. Egingo dugu atal berezi bat Gamer Ontzia telebistakoa errealitate virtualari buruz jarduten, baina labur-labur esan da,
Azken hilabetetan jakin dugu Oculus Riftaren naiz HTC Vive Steamen errealitate virtualeko headsetaren prezioak. Hau kaleratzen lehena Oculus Riftea izan zen eta 589 dolarreko prezioa duela esan zuten. Hasiera baten 350 dolar balioko zituela esan zuten arren. Kontua da bidalketa eta guzti, ba, gure gana heltzea 750 euroko prezioa dela Oculus Riftarena. Eta hortaz, kontuan eukita gainera, ordenagailu importante bat izan behar dela, ez duela balio dozein portatilek eta bar. Oso garestia izango da realitate virtuala. Eta are gehiago Steamen soluzioarekin, HTC Vive-ak 789 dolarreko prezioa izango baitu. Eta horrein diketzaki gori nola itzuliko den euroetara eta bidalketetara eta bar. Ai ama, zeinen garestia den. PlayStation VR Sonyren headseta hemendik gutxira aurkeztuko da, martxoaren erdialdean egingo baitute konferentzia bat eta bertan esango baitute prezioa eta noiz egongo den eskuragarri eta bar, baina azkenengo zurrumurruek diote headsetak bakarrik, mandorik edo kamerarik gabe dagoeneko baditukunentzat 289 dolarreko prezioa izango duela eta hori prezio oso erakargarria da batez ere beste biekin konparatuz. Nik behintzat ala baldin bada ziurrenik PlayStationeko erosiko dut, baina oraindik ez daukat guztiz erabakita. Dena den esan bezala PlayStation VR-en informazio guztia daukagunean, GTV-ko atal berezi bat egingo dugu, errealitate virtualari buruz sakonago jarduten. Eta honekin bukatzen da aste honetako GTV, baina pare bat gauza esan nahiko nizkizueke, bukatu horretik, lehenik eta behin eskerrik asko horregoteagatik, eta eskerrik asko bigarren demoraldi bat egiteko adina, laguntza eman diguzuelako, eta hau egiteko adina animo eman dizkiguzuelako. Bigarren gauza atalei buruzkoa da, esan bezala GTV bakoitzak orain atal ezberdinak izango baititu. Esate baterako, honetan ezagutu ahal izan duzue jokoen atala, non hilabete osoko jokoei buruz jardungo den, eta datorren astean ezagutu ahal izango duzue Karma, deitu digun atala, joko bati buruz sakonago jarduteko sortu dugun atal bat. Dena den guk izan nahi dugun ataletako bat, zuen galderak erantzuteko aukera izango da, eta hortaz, ba, zuen galdera behar ditugu, eta horretarako bidali dezuen edozein galdera, abildua gamerontxia idatziz Twitterren, eta parte hartzen duzuen guztien artean, eta erantzuten ditugun galdera guztien artean, jokoren batzozketatuko dugu, oraindik ez dugu erabakizein, baina esango dizugu aurrerago, beraz, jun dagoeneko idazten, eta hainbat galdera biltzen ditugunean, hasiko gara horiek erantzuten GTV-ko ataletan. Eta orain bai guztiz bukatuzat emango dugu, Gamerontxia telebistako bigarren denboraldiko lehen atala, mila esker hemen egoteagatik, eta besterik gabe hurrengora arte lagunok.